Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Aukeratu dezu disfraz hau? Bueno, beti ite deu, iraia hasiera nola beti bazkari bat, eta ite deu botazioa, eta gehiena ateatzena. Eta orduan iruditzen idea original bat, eta holaxe. Asko kostatu altzaizu trajek eta aurkitzea? Bueno, trajek, azkenen ez da oso normala ontazatza eta kostatu eta bilatza baino lortu genitun eta gero dantza eta genuen. Asko kostatzen alda hau dena aurrera eramatea? Hombre, azken finen ensaio kontua da gauza. Guk igandetan taula gehatze ginean, eta pixkat gauzak poliki hasi, eta azkenen gustoak initu dituzu gauzak ondo atatzea. Ikusten dezu, Pantoja, Isabelita. Egia aldakuleroa laportu dizkizuetela kartzelan? Bai. Baina berri batzuk ekarri ditu, nahi ditzezu ikusi? Mira, ikusi. Aukeratu dezu gaurko? Bueno, aurten garbi da bezala mariachi izatea. Asko kostatu altzaizu handik etortzea? Bueno, urruti txamar dago, baina ikusten zuen kriston abioia dako hemen da errix etorri. Asko kostatu altzaizu karroza egitea? Bueno, gu urte asko amazki dut, ondo antolatzea eta egia esan nahiko ondo arreglatu azkarrin dugu. Eta dantzarekin? Horrekin arazotxo gehitxo ditan dugu, baina azkenen zerbait eta gaurko gunen dedik, gehiu ikasiko dut eta aste arteako munduko hobenak. Eguraldi honekin zemut? Bueno, egia esan lagundu gutxiteu, baina zer ingo zaio, hemen gaude eta behin sartu behar dezu paperen da hona da, osake guztua atakako, zer ega pasakoa. Zer plan daukazu gaurko? Hoxe, dantza batzu bota, hemen goizen, bazkaltzea egun, da txalden juerga txoro modu motatzea, osake gau arte. Zitzaigun hasieran sortea asko egin genitun, tokatzezan ez zitzaigun gustatzen berriz, eta azkeneko momentun Violinda Silvestre eta fuera, eta holaxe. Nola okurritu zitzaizuen ideia? Izan zen pixkat, azkeneko momentun genekin zertazatea eta errexena, traje erosi eta hortaz, orduan hausi atea zen. Nahi genuen atea lunitun, sola, personaje jokin, baina asko horretzea, orduan Silvestre eta Violinda, parejak eta jazta. Asko kostatu zaizu trajea aurkitzea edo egitea? Bai. Zeitun, berez internete jartzen zuela Violinda Silvestre eta pagina pila daude orduan zeitun. Zer plan daukazu gaurko? Gaur naiz eta biain, hemen txongo geha, aurreago jungo geha eta dantza, hotzatik babesteko eta jazta. Cause I don't wanna care where you are or what you doing. If you in a club tonight and you wanna party, I wanna see you get crazy. Yeah, everybody. Yo, it's a party. Yeah, tonight's the night I'm gonna change the world. A party with the hottest girls.
I'm looking for a model chick about 5'10" with her hair and curls and a body like Beyonce to put it on me. While she's shaking it right, making me sweat every step of the way, so I know where I'll be by the end of the night. Like, we get sexy, cause the sex with me is like a recipe. So I'm scraping a plate in a first class cycles into my hot club, I'm like royalty. She's spoiling me up in Central Tebasetik gatoz Egiptotikan. Egiptotik. Asko gustatu altzaizue. Bai, ondo pasa dugu. Zer eskaintzen dezu zuen merkatuan? Gure merkatuan mundu guztiko gauza dauzkagu, ogia, gurpilak, lapidaziorako harriak, denetik daukagu gure merkatuan. Oso zabala aukera. Merke edo garesti? Merke izena du merkatuak. Asko kostatu altzaizue karro zaitea? Bai, duela 3 hilabete hasi ginen karro guztiak egiten, gurpilak jartzen, pintatzen, egia esan nahiko lan eduki dugu. Eta dantza? Dantza ere bai, batera hasi ginen, asteburu bat bai bestea ez, eta bukaeren asteburu guztietan pare bat egun dena ondo egiteko eta prest egoteko. Zaila da dantza? Ez, bueno, badaira urteak ateratzen garela eta azkenean hartzen diogu ritmoa. Aurten ez du eguraldiak laguntzen, animatuta ala ere? Bai, Diana hasi gera danak eta karnabalak kalean daude eta gu ere bai, nola ez? Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.